Ni Alain naiz, Alain Martínez, kamara, bigarren kamara. Eta gero kredituak egin ditut ere bai, eta kartela. Bueno, eta ni Iñaki Gerinu eta kamara izan naiz baita ere. Oso politxa, esperientzi politxa. Egia esan nahiko erosua izan da. Eta tratua oso ona ere bai, lantaldea izugarria. Batzutan zaila, sekuente batzuk zailak izan dira, ondo egitea eta hori, baina generalian oso ona. Netzako personalki oso polita, asko ikasi dut, eta ni sartu nintzen serie erdian, bidai baten negolako, eta netzako nire lan egiteko modua da oso asako. Eta igual sartu nintzen lehenengo egunea izan zen, ez dakit hemen enkajatuko deten, baina gero ondo, ez dakit jendeakin eta oso polita izan zen, eta asko ikasi dut, ze fikzioan lan asko egin dut, baina puntu txikietan, egunetan, solte, eta hola, edo nire proiektuetan. Eta ez dakit, asko ikasi dut jendean gandik, eta oso aberasgarri izan denetzako. Dexente ondira, nire kasuan, ni ez naiz inoiz egon serie batean nola lanian, hau izan da nire lehen seria, eta ni beti pixkak gere bezala ibili naiz, nire kabuz bideoklipak egiten, gerrilla moduan dana egiten. Eta pixkat lantaldia osoa nola funtzionatzen ikustea eta zure lekua bilatzea izan da erronka, ubikatzea pixka bat ere bai, gero bai gauez ere bai lanitea zaukan bere zailtasuna, baina ez dakit oso eroso sentitu naiz egia esan. Egun bat egon zan, gruana, izan zala pixkat estresantia, gruan plano hori, ze nik ez nuen inoiz erabili, makina hori, eta pixkat estresantia izan zan, baina, bueno, bai, nik usteet, justo gure departamentu esan duke edo kamera aldetikan, ez dala egun txarrik edo arazo handirik, handia, pixkat burua buskatu aber nola ingen ezaken nau, baina atera deunak. Igual ikusten dut, zailago izan dara beste leku batzutan, ez? Adibidez, soinu aldetik, txakur asko zeudelako zaunkaka eta behintzako marroi batzalako, edo igual aktoren aldetik, Juneren kasuan, esangoen noa, protesikoa jarri zunen, hor lan bat egon zana, eta guk egun baten hasizun euria eta grabatzatea ginen engeatu intzun orduan, eske gutzak barrixa izan zen. Igual guk gerra gehien mandiago soinu teknikariei, behaiek baina. Egia esan, asko zukerago izan zitekeen gauez grabatzen, negun, eske dena oso ondo, kamera aldetikan, zorte eukidean duen alde hortetikan. A ber, pixkat traslado nahi nun realismo magiko puntu hori, seriak dakan realismo magiko puntu hori eta misterio puntu hori kartelera. Bai, natura ere bai erakutsi nahi nun, nola naturan konexio hori dagon. Nahi nun zehoze sugerentia egin, baina ezer kontau gabe. Ez nahi spoiler gehiegi egin, eta pixkat bilatzen genuen impactantia izatea kartela, eta noran argazki horrekin Alexek egin zuen argazkia, hori ikargarria, hori erabili martzan kartelantzako. Eta gero kreditutan, pixkat kartelana trasladatu animazio mundu hortara. Eta basoan bidai hori sartzen bezala, guapo iruditzen zitzaidan, asko ere bai erakutsi gabe, baina dena sugerente egiteko pixka bat. Hombre, bokategi kardinal, Adibidez. Hori, Xandi Rodríguez zuzendariak grabatu zuen eguna. En la retina y en el corazón. Parra asko ingen duen egia esan egun hortan, ondo basaen. Eske anedotak, egunero izan zen pixkat aventura bat, ez? Zekit, orokorren parra asko inun sensazio daukat, momentu serioak egon zian asko, baina... Batzuk ezin dia kontatu. Claro, ez dakit. Kontazak ere galtzetik gara zuten. Bueno, egun baten, justu, ez dakit, eguardin, hiruetan hasten ginen grabatzen, eta goizean Donostiakun berri izan nuen, beste lan batea, eta esan nuen, gero etxetik pasako naiz eta aldatuko naiz.
eta ez nitzana, ez zian denbora eman etxetik pasatzeko, eta bueno, galtzerdi gabe junitzan, eta justu hori, osin tarten tokatu zitzaian grabatzea, eta hori gilin nintzen kejatu gabe,